Txo, mito zar bat desegiteko asmotan gatoz. Euskera zaila dela, tezin dela ikasi, eta zakurraren putza. Gogoa izan ezkero erraz ikasten da. Eta euskeraz noiz ikasi zenuen? Duela hiru urte. Ote bat osoan, trinkoa egin nuen, ikasi nuen, egunero lauru. Zailagoa zer da, euskera ala txinera? Euskera. Euskera. Jendeak beti esaten du euskera oso zaila da, baina nire ustez ez da hain zaila.